Kaixo, zemoz geha. Inor balda hor. Nahiko beltz dago, gure egoera hau. Gaur egungo egoera hau nahiko beltz. Euskaldunok dauke gure. Atea gotegea, argira, ez dakit banik. Meretzi garen mendiezki honik usteet, dana gaur egunin inglesakin esate bena, ingleseko itxikin, ez marketing. Danak zehose saldu, nola saldu, eta publizitadien menpe, izidie gure politiko danak. Burrukan bestiei nola kendu eta beti besti dute. Okerra da arduna. Eta guri umetan metxetera utzi zutena zen, bestiari jardun da ondo egin gauzek. Ez? Hori da Euskaldunen ezaugarria, niretza behintzet, hala izen da, baina aspaldiko urte hauetan ez da hori izen. Neurri baten somatzen da hori, baina politiko arlo hortan ez leno eta ez oain, eta bestin menpe gure burun jabe izan dugun garai hontan. Eta gaudena gainea, baina badirudi, ez dela almatzen, Mene garai baten Euskaldun pilo bat hiliko zen, gaur egun inor gutxi biltzea hemen. Zein behar dugu. Irutze zaigu kaleko txoage horiekin etorkizuna daula. Bapateko barre merkikin garesti ordenuteko diruz. Hone latzin gaude, atzien. Geure izaera guztile, bizitzeko era guztile, gestorire ateta aukiko gano bezala garen. Bestik izan dagoa. Leheno, Elizi izango zen, hau Elizi da, Elizi ataile, ataileo, menta jueo, hasta ino batzen joan batzuk. Beti, menpe, baina etxetik azite, kopotzei gauzak ere, eta baita ere buru jabetza dena, etxeguin azite. Ezin da egun bat ari okerrakin o ari eskasakin egin. Gero, oial horrekin o egun horrekin ite bali madeu. Ite den egin, ez da zendu izango. Eta guk ere zaitu berdune da Euskaldun bakoitze garen ari hori, elkarren artien osatuko dugu, osatzen daune, ez dago besteik, eta orduan hori zaitu ezkeo, geure arteko zaitu ezkeo, ez helburu honen atxetik, etorri nehatxetik, eta eman botu honek, txoragi hori lata, benetan, erakutsiz, eskumateko gaudela. Eta esku libre usteko bestiei dagokionak eiten, askatasun esaten hori, askatu animal egitee, lotuta daudenak. Gizagile, geha bizitzeko, geha lan egiteko elkarrekin, elkartasunez, izatasunez, eta horrek ematen du indarra eta bizitzeko indar gehiago. Eta hori amaitzen bali mazaigu elkarren arteko, eserk ez digu bale jo. Eserk ez, bihurtzekea morroi saldu batzuk. Jateko edo dirun atzetik, edo biziko txora gehien atzetik gabiltzan gizaixo batzuk bihurtzekea. Egin ezan da. Eta hortaz, jabetu berri gabe,
Jabetu berrin gaude, lehenengo ikusi behar dugu, ze miseriten nahon ikusi behar dugu lehenengo nik, ze miseriten bizi naiz, miseri hortatik gertatzeko. Egu berri bezala hain gaude, inoiz baino hobeto honbergen dukenak, baina gero hartin ez dakigunek, musulo, zer daramaguna. Hain euskeraz saldi izango gaineke, beste joera baten biziko gaineke, euskeraz gehiago egin eta gehiago jakingo duke, euskaltasun buruz, baina, bila honek jakin da unibertsitatean titulu atatzen horiek, zertako zein bario gero lanpostu hartu eta aldau, pixket gaizki balema hondik askilo garbea eta errezea, euskarago titulu eta ika jakin gabe zer da nahi. Eta, hola gai dago, eta enteratzen hasi horko dugu. Eta bestela, segi, eriotzaraino ez dago galtzeko biderik. Ondo bere, venga.